azken proba bezala. Gaur egun, abiadura oso modan dago, azkar bizi gara, autoan azkar ibiltzen gara, eta abiadura handiko trena inposatu nahi digute. Errealitatea horrela izanik, abiadura handiko puntuak ariketa proposatzen dizuegu. Hau da, 3 minututan alik eta puntu gehien zenek botatzen dituen. 8ko txikian, talde bereko bikideren artean, horreleta hasita. Hain abiadura handian kantatu beharragian zer iruditzen zaizu Asiernei egin kasu. Abiadura handia da zuen erabakia, hori dezue bozkatu, orain besteai kontatu. Egia da ideia ona, gainera oso sakona, behitu hortxe jende asko, nik ikusten dut. Edarto horixe pentsatzen dut, hortxe daude potetruk, zuek mozkortu gaur baietz. Hor dago nere laguna, edo nere ezaguna, ezin naizarekin sartu, baino nere eta bozkatu. Megasi herri xilutan hiperriz murgilu, jode hor da gazte jendea. Buru gutxi gauzak grabea, ni ere alakoa naiz, hori pentsatzen dut maiz. Batzutan zera aldaia, oso motiko alaia, lehen guzua hori da lehen pausua. Esan didazu alaia, horixe gauzak garaia, naiz batzutan nago fin, naiz alaia Martin. Zu ezera de Virginia eta ez da zera pina. Zer egingo zaioa, hola nago gustora. Bueno, puntua isegika, hasi zaite irintzika. Luze 3 minuto, ja bukatuta punto. Bueno, ez segiko dugu, jarraitzea da helburu. Eta hori xerita, ez aldago txirita, bakarrik utzi zaituzte. Baina ez ezazu uste horren eta bozkatuta. Denok guzti hau egota kulpa eramango zaitugu, kotxea badugu. Ta gero poteak hartzera, grupagoaz gaztetxera, Jordojen kontzertua, beharra aipatua, urretxuko taldea da. Eta rematen dit ikara, onak izango aldira. Onak igual zikira, buenas personas zingera, izango dugu aukera, ta esango dut ozen, benga xeri gaitezen.